Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, kaferik hartzen ez duen neska honen partez, guri ere egiak ez digu lorik entzen, beraz, egunon. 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 Berriro ere asteazkena, eta badakizu ezer zen nahi duen horrek, ez da, doinudiatik aratago podcasta eta elkarrizketa akustikoa. Gaur musika izango dugu izpide. Eta familia, aurreko astean abiatu genuen familiari buruzko zikloa eta gaur kanpotiarrak tartean horri helduko diogu. Beraz, musika eta familia izango dira protagonistak. Baita sarreran ere, musika eta familia nahasten dituzten efemerideak topatu baititugu. Family is family in church or in prison. You get what you get and you don't get to pick 'em. They might smoke like chimneys but give you their kidneys. Yeah, friends come in handy but family is family. Adibidez, hasteko, John Lennon eta Yoko Ono familia ziren, ezta? Senar-emazteak ziren. Familia bitxia osatzen zuten behintzat. Gaurko egunez, 1969 maiatzaren 26an, John Lennonek eta bere emazte Yoko Onok munduko bakearen aldeko ohetaratze bat iragarri zuten. Astebetez Montrealgo hotel batean ohean geratuz. Jo, mundua ohetik salbatzea beti zen da nire ametsa. Eta John eta Yokorena ere baita. Beste efemeride bat, gaurko egunez musikaren unibertsoko bi familia famatu elkartu ziren ezkontza batean. Gaurko egunez ezkondu baitziren Michael Jackson eta Lisa Marie Presley. Michael Jackson familiako kiderik ezagunena izan zen, eta Lisa Marie Presley Elvis Presleyren alaba da. Biak abeslariak. Elvis Presley askotan entzun dugu saio honetan, eta Michael Jackson famatu egia da. Beraz guk Lisa Marie Presley entzungo dugu gaur. Opa, Lisa. Baina oraindik ez dugu urtebetetzerik aipatu. Gaurko egunez zein jaio zen? Banoa. Gaurko egunez jaio zen Hank Williams Jr., country musikako abeslari eta konpositore estatubatuarra. Askotan alatu du bere musika estiloa eta poliki evoluzionatu du. Hasieran ez baizen country musikaren industrian bere ahots propioa eta bere tokia aurkitzen. Izan ere, Hank Williams handiaren semea da. Hank Williams country musikako ikur eta 20. mendeko musikari eraginkorrenetakotzat jotzen da. Honky Tonk generoaren musikari nabarmena izateaz gain, bere grabaketa ugarik country garaikidearen oinarriak ezarri zituzten. Aitaren itzala handia izan da, eta Hank Williams Jr.rentzat, baina azkenan lortu du bere estilo propioa topatzea eta aita gabe sekulako arrakasta lortzea. Tira, bai, bere abestiek entzunaldi asko dituzte, baina guk beste goza batengatik ezagutzen dugu. The Simpson telesaioko kainonero abesti mitikoa egiteagatik. Can you name the truck with four-wheel drive? Smells like a steak and seats 35. Canyonero, Canyonero. Well, it goes real slow with the hammer down. It's the Country Pride truck endorsed by a clown. Canyonero. The Simpson telesailean agertu zen beste musikari baten urtebetetze eguna da eta familia arrakastatsua du. Gaurko egunez jaio zen Lenny Kravitz estatubatuar, rock, funk, hard rock, reggae eta folk musikagilea, abeslari eta ekoizlea. Aita aldetik errusiar judutar jatorria du, amaren aldetik berriz jamaikar afrikarra. Bere ama Roxy Rockertzen aktore estatubatuarra izan zen, ezaguna batez ere Helen Willisen papera egiteagatik The Jefferson telesailean. Telesaile hartan, estatu batuetako telebistan ikusitako lehen ezkontza interrazialeko emazte izan zen. Hoi bai dala, familia eredu berritzailea gara joietako. I want to get away.
beste musikari saga handi bateko abeslari baten urte muga topatu dut. Gaurko egunez eskaini zuen Antonio Flores abeslariak bere azken kontzertua Iruñean 5 egunen ostean zendu zen 33 urte zituela. Antonio Flores, Lola Flores abeslari, dantzari eta aktorea, eta El Pescailla flamenko abeslari eta gitarjolaren semea zen. Bai, eta hori, eta noski Lolita Flores eta Rosario Flores abeslarien anaia ere. Eta Alba Flores aktoraren aita. Familia hartan denak dira talentudunak. Albari eskaini zion Alba abestia, baina zalantzarik gabe bere abesti famatuena No dudaria da. Si pudiera olvidar todo aquello que fui, si pudiera borrar todo lo que yo vi, no dudaría en volver a reír. Si pudiera explicar las vidas que quité, si pudiera quemar las armas que usé, no dudaría en volver a reír. Antonio Floresekin hainbestetan abestu duen Anabelen musikaria ere gaurko egunez jaio zen. Anabelenek Victor Manuel senarra izan du bide lagun etxean eta holtzetan. Jo, familia eta lanan hastea arriskutsua, Horri buruz ere galetu beharko diogu gaur kanpotiarrei. Ez dira bakarrak, Gaurko egunez jaio zen Stevie Nicks abeslari estatubatuarra, Fleetwood Mac taldeko kidea. Lindsey Buckingham gitarjolarekin batera Fritz taldea osatu zuen eta maite mindu egin ziren. Gerora taldea desegin egin zen, baina Buckinghami Fleetwood Mac taldean sartzeko eskatu zioten. Eta bakizu ez esan zuen Buckinghamek? Stevie hartzen badezute sartuko naiz taldera bestela ez. Ai, nolakoa dan amodioa. Eta ari gara hemen musika eta familia uztartzen, baina ez dugu aipatu nor elkarrizketatuko dugun Doinotatik haratago podcastean, eta nor datorren elkarrizketa akustikora? Jon Pagola kastaria gonbidatu dugu, eta bere abesti gustukoenak aukeratzeko eskatu diogu. Eta bakizu zer, ez du zalantzarik egin, ziur du. Eta elkarrizketa akustikora Janire Arantzabe dator, esan ezin proiektuaren lehen diskoa aurkeztera aireratzen. Eta kanpotiarrek familia hitz egingo digute bai, baina zeri buruz zehazki? Gauza asko aipatuko dituzte iratietanek, tartean neoliberalismoak eta azken urtetako krisi eta prekaritateak berfamilizazioan nola sustatu duen azalduko digute. Orduan hasingo, ezta? Maiatzak 26 ditu eta asteazkena da. Ongitorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin poz-pozik gaur ere musika giroan, Doinotatik haratago, elkarrizketa akustikotan, diskoaren gora beretan ibiliko delako Iñaki Lasa Etura. Atxaldeon! Gure laborategiko espaziontzi txiki honen gidaritza lanetan da. Gaur ez da gitorrek pozik edo estresatu jartzen duen, baina Goiuri ez deiz Arandi, arratsaldeon. Triste nago. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 220 ditu, arratsaldeak 4 eta 10 maiatzak 26 eta hemen 3 gara, baina laister, boskote moduan ariko gatzaizue. Ongitorri guztioi, bigarren kafera.
Zer da, hau Iñaki? Smoke in the water. Eta zeatik derrigortu nazu abesti hau jartzea? Ba, efemerideak topatzen ibili ganean ikusi dugulako gaurko egunez 1970 ezak, 12 uste eta zutela abestia hau, eta zaizu, goiuri pena merezi du. Arazo bakarra da, iruditzen zaitela kainero egia maite dutentzat. Bueno, kaina ez zu maite? Baliteke. Ba, zein hasikoa. Maite dut kaineroak prestatu dituzue? Beti, gainera, gure maite dutak. Eria ez da bereziki gainero, Venga, hasizu. Venga, maite dut tabernek komunean jaboia dutenean. Badakizera oso oinarrizkoa dirudiela. Baina zei zenbat taberna topatzen ditugun oraindik, eta ja ez parranda giroko garaiaietan, zaspalizta parrandarik, eta sartu, eta ez erdiko komunean, ez mutienean, ez neskinean, inun ez dago jaboirik, eta nola diren gozak, azkenen bukatu dut maitatzen, jaboia dutenak, komuna txukun xamar dutenak, eta ez dakit, batek eskoa garbitzeko aukera dituen horitakoak. Normala barrukena, bukatzen dugu maitatzen. Bai. Aizu, maiteuta kopiatuko izut. Ez, jaboiak ez, baina nik maite ditut krisketa onak dituzten tabernak. Ze oso gutxi dira. Eta gero ikuste dituzu tabernatan jundiala ezakit teknika desberdinak erabiltzen eta 17 zulo egurretan. Eta 17 zulo daudela atetan, baina oso gutxi daude krisketa honekin, hasi que nik maite ditut ateak dituzten komunak. Vale. Eta zu? Ba, nik horri garaipen emango diot. Wow. Osa, krisketarekin lotuta, krisketa ona, baina normala. Osea, mesedez, tabernariak ez hasi improvisatzen eta sekulako krisketa modernoa jartzen tabernetan, komunetan, zegerozak izun nola ez itxi, ez ireki, ez ezer. Osea, ona, baina betikoa, osea, tradizionala. Hori, eta batez ere tabernetako komunetan, osea, pentsatu zeuok erabiliko zenuketen komun badela. Hain dela gutxi ikusi nun taberna baten, zeuken interruptorea komun kanpoan eta temporizadореarekin. Oso, ondo. Kaixo, zein pentsatu du. Eso pentsatu komuna erabiliko zenuketela, eta orduan hortik aurrera atera ondorioak eta antolatu zen komunak. Eta Ane eta Iratik pentsatu dute beraien maite duta? Ai. Ari ziren biak pentsatzena, eta gukoen ze komunen monografikonekin jarraitu behar dugu. Nik badukatze jarraitu komunekin, Bai, orduan bota. Altuera. Bat 60 beherako pertsonentzat ere baliagarriak dian komunak. Nei pasa izan dut zait, da, nire herrin taberna bat, komunea ezin naizena iritsi. Ai! Nero da komuna... Osa, altugia da. Taza? Bai. Tazitez taza gainen... Ai! Urbildu mikro, Zuloak ezin dezu ikusi nire postura. Badaukatola eredu bat bisibilizatzeko. Afaltzeko edo bazkaltzeko etxan daukezuen aulki normal horietan eserita beharrean, taberna bateko taburete batean eserita bazina bezala, ez? Hor erdi goruntze jarrita, hankak luze eginda. Tenta itezu pixa. Tente. Toda una experiencia. Gero mikrofonak itzaltzeiteunen esan behar diguzu ze taberna dan. Eta zuk Irati? Nik horrekin jarraituko, eta... Ze ondo! Ze komuntzaleak gan. Eta justo gogoratu naiz, historia batetaz, launen arte nola asko gustatzen zaiguna, eta nola lagun batek, olako komun, plastikozko komunetan, festetan eta jartzen dienetan, hane kontatu du, arazoa zeukala, etzala iristen, eta orduan oinak jarri zituen taza gainean. Eta olako suerte txarrekin buruz bere eroizala, eta ataskatuta galitu zala ezin altxata ordu. Historia hori gure lagunetan. Hori nintzen imaginatzen komuna irauli, letrina plastikozkori bueltaka. Komuna ez, baina bera bai. Ostras. Eta komun horiek ez dute esan ditugu nolako oinarrizko, bete behar horiek betetzen, pixka txukuna, eta jarduna. Bai, maixe.
Ba, hoxek izan dira... Eso, baina, enbeste komun esaten eta ez dugu inorrek esango papera otea komunean. Egia da. Ze, beti ez dago Nik zeharka bota etola txukun egotea, bai. Egia da. Gustora komunea juteko moduko komunak. Ez dugu askoz Bai. gehiago eskatzen. Hoxe. Txukunak, ez? Bai. Ba, hoxe, ordua gure aldarrikapena. Ongi etorri bigarren kafera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Hau ere pixkat kaineroa da, baina familiaren inguruan hitz egitea ere pixkat kaineroa da. Bai, Beraz, eta nahiko bajoia sor dezake eta orduan musikak pixkatola goruntze egitea ez dago zatxarra. horregatik. Ze lehengo astean hasi genuen familiaren zikloa, kanpotiarrak tartean, eta gaur ere horri helduko diogu, ane eta iratirekin, baino kontatu dezatela beraieko beto nondik hasiko garen. Basiko gana, lehenengo, aurreko egunean utzi genunetik, baina pixka kontestualizatzeko gaur erabiliko ditugun testu eta hausnarketara lagundu diguten hola materialak bizatia pixkat, bai Nuria Alabaok eta bai Maria Pazosek dauzkaten hola idatzi batzuk, ez? Orduan, lehenengo interesa daukanak edo, bilatzen baditu, bi emakume hauek aurkituko ditu, Maria Pazosen kontra el patriarkado eta gero Nuria Alabaok azkeneko hilabetetan edo idatzi ditu hainbat artikulu, pixkatez, familiaren inguruan edo, familia instituzio bezala kuestionatzen, hortik handi joazen, hortik hitz egiten dugu. Bale, txatean jarri ditugu hemen, jaekin dezaten gure entzulek, streaming bitartez jarraitzen ari balin bazarete, hor dakozue liburuen eta testuen izen eta abizenak. Eta justu gaur, gainera, berrian, Andoni Gainak familiaren inguruan testu bat idatzi du. Eta orduan, aprobetxatuko dugu gure bai, gaurko halako gure ez, hausnarketa tartetxoni bere esaldi batzuk azpimarratzeko. Hori da, pasardetxo batzuk hartu ditugu eta horrekin... Bazekin Andoni Gainak gaur familia izango nola izpide bigarren kafean. Aurreko asteazkenen entzuntzun, trantzuten, asteazkenean dator bigarren zatia familiarena eta nik ere parte hartu nahi dut. Bale. Eta ze esan du Andoni Gainakoa? Hortxe. Ez dut balorazik egingo, ez dakiteta egiten. Baina azken amarraldietan irabazlerik izan bada, familia izan da garaie. Familiak ez zuen ospe honegirik duela urte batzuk. Duela amarraldi batzuk familiaren aldarria eskuin elizkoiak egiten zuen. Eta geure burua aurrerakoitzat geneukanontzat, familia fardela gehiago zen beste zer baino. Mundua badabil ordea. Familia ereduak askotarikoak izan daitezkela frogatzak eragin egin digu lehenengo ikuskera kolore bakarrekoan. Zaintzak duen garrantziaz jabetzen ari gara, eta zaintzak gehienetan gure seme-alabetara eta gure aita amenganar eramaten gaitu, familiara. Paisaia ideologikoaren eremu zabalak harrapatu ditu familiak azken boladan. Zabalegiak akaso, baina hitz eman dut ez dudala balorezik egingo. Aipatu ditu Andoni Gainak gai gako batzuk, eza? Zaintza, estatua, eskuina, familiaren aldarria... Bai. Kolore bakarretako hori eza. Bai, eta pixka bat, kanpotearretan behin baino gehiagotan ekarri eguna, ez? Gauza gutxi daudela neutroak, ez? Eta familia ere, kontzeptu bezala edo instituzio bezala edo ulertzen dugun moduan, ez? Neutroa ez dela, ez? Badauzkala implikazio batzuk eta badauzkala implikazio batzuk egunerokoan, baina baitaren nola ulertzen dugunez eta hortikan, azkenan ze bizitza daukagun eta ze ere mundua begiratzeko edo ikusteko modu bat ere bada, ez? Bai, eta batez ere oso jerarkikoa, ez da? Hartzen dela familia iaia denon helburu ideal bestela,
eta bueno, sistema monogamon oinarritutako egitura jerarkiko hontan lotura edo bikote heterosexualana da punta, izango genukena jerarkia honen puntu gorena bezala, eta hortik handatoz seme-alabak, eta hori da lotura reproduktiboa edo izango genukena, ez? Eta honen ondoren datozela odolkidetasun harremanak izango genuna familianak, ez? Eta balio gehien daukatena bezala hartzen diala, ez? Horregatik ez dela neutroa eta instituzio bezala funtzionatzen dula, eta hirugarren maila baten gero dela, odolekauk ez dian lotura afektibok, eta, hortikan aurreako guztik ez, baina mailak eta hau, ez degula guk aukeratzen, ez degula bakoitzak ezartzen, edo bai, baina benetako borroka bat dela, pixka bat ezarrita daukagun sistemaren kontra. Eta pixkat hortik, ez, azkenen ez badugu foku aldatzen, beste lotura batzuk zailago egiten diala, eta pertsonen independentzia ere, ez zailago egiten zaigula. Bai, eta aldarrikatza pixka bat hori, ez? Azkenean familia, instituzio bezala kuestionatzen denean, azkenean ulertzen delako, ez, izango lit bezala, ze familia mota, ez, eta askotan hitz egiten ega familia mota atetaz, eta hori da pixka bat zabaldu nahi duguna, eta andoni gainak ere, nik uste torren ningun egiten du lausnarketa, eta bestetik baita ere, ze garrantzizkoan pertsona izatotxagatik independentzia edukitzea, ez? Eta gaur bai aztertuko ditugu, aurreko egunean ingenun nolako laburpena zen historian zehar kokatzea, eta ikustea nola iritsi ginean pixka bat, ez? Familia modu ontara ulertzea, eta bai gelditzen zitzeguna da, ulertzea edo ikustea nola, estatuak ze paperra edukidun hor eta ze garrantzia edukidun, ez? Politika batzuk aukeratu edo besteak, edo batzuk sustatu edo besteak, nola, azkenean, oraindikan ere, gizartearen egitura gehiago oinarritzen duen familian. Eta horren, esango nuke, kontran edo dagona da, azkenean, pertsonetan oinarritzen den, ez? Oinarritzen diren edo politikak. Ez dula esan nahi, pertsonetan modu individualista batean, ez, edo modu isolatu batean, elkarzaintzak egon daitezke, baina eskubideak pertsona moduan izatea, eta ez dakizeinen emaztea zehalako edo, ez dakizeinen alaba zehalako edo, eta bizkat horren inguruan hitz egingo dugu gaur. Bai, hau da, familia tradizionalaren ereduari erantzuteak ez ematea estatus diferente bat, ez, bizkat hortik. Oso ondo, aipatu genituen aurreko astean erdiaroko aldaketak, aipatu genuen Holanda, aipatu genituen familia eredu desberdinak, baino gauza gehiago aipatu behar ditugu. Oso aldaketa garrantzitsu bat familiaren egituran, ez da? Bai, aurrekoan ere komentatzen genuen, ez? Nola familiak, orain ulertzen, edo familia hori ez tradizionala, edo nuklearrak, edo zer relazioa daukan kapitalismoarekin eta patriarkatuarekin, eta orduan lan merkatuak horretan ere, ez? Zer eragina daukan, edo nola lan merkatuak lan merkatuaren ez dakit neurriak, ez, edo funtzionamenduak nola sustatu duen hori familia mota hau izatea, ez, erdigunean. Eta zergatikan, komentatu genuen historian zehar nola etxeetan, gerota ez, etxeak txikiagoak ziren, eta familia nuklearra bihurtzen zen zentro, ez? Eta komentatu genuen pixka kontzeptu izan zen burbuiarena, ez? Bizi ginen lolako, ez, familia burbujaetan, eta zegertatu zen, eta nola bihurtzen zen gizona, ez, sustengu eta emakumea horren dependiente. Eta guzti horrekin, noski, soldatak eta lan merkatuak eragin zuzena dauka. Egia da, emakumea dependiente bihurtu zenen ekonomikoki edo lan merkatuarekiko, egia da 70ko hamarkadan, deitzen da, batzuk deitzen dutelako isilpeko iraultza, zen aurrera pauso bat eman zuten eta enplegu formalera egin zuten salto, ez? Orduan ikusten da nola emakumeak azkenen bere lan espektatibak aldatu zituzten, beraien hezkuntzan ere zentratu ziren, eta kuriosoa da, badaudelako grafika batzuk emakumeak 35 urterekin ze lan espektatiba dauzkaten, eta
60ko hamarkadatik 80ra ze olako evoluzioa dukizun, eta ikusten da nola 60ko hamarkadan emakumek ez zuten inolako espektatibarik, lan formala, lan neta zeiganean, ega lan formala, zen badakigu izugarrizko, lan ez formala badagola. Soldatapeko lanata. Hori da, soldatapeko laneta zeria. Eta orduan nola ikusten da hori, nola ze desberdintasuna dagoen, eta nola 60ko hamarkadako emakumeek ez zeukaten inolako espektatibarik, beraiek lan merkatu formalean parte hartzekoa, eta nola poliki-poliki hori, azten gontzen, eta nola gero eta emakumeen erabe gehiagok, espero zuten, 35 urterekin, lan munduan edo egotea. Eta egia da hori, gero 80ko hamarkadan egintzala gelditu, eta hor, holako estankamentu bat egon zela, zergatik orain ikusiko ditugun hainbat gauzengatik, azkenan lan merkatuaren garapenagatik. Egia da, emakumeak lan merkatura salto egitea izan zela posible hainbat aldaketangatik, alde batetik mundu gudak garrantzia dukizun, Europa mailan esaten ari gara, zergatik zen gizonek hainbat postu txikutzi zituzten, garrantzuelako, edo, eta orduan emakumeek okupatu zituzten postu horiek, orduan ja aurrekoan komentatu genuen, zeudela legeak emakumeak ez lan egiteko fabriketa, baina, claro, mundu gudan beharrezkoak ziren, orduan ja lege horiek ez zuten olako indarrik, eta orduan, ja behin emakumeak fabriketan parte hartzen hasi zirenen, gero, zailagoa zan, ateratza hortik. Gero, antisorgailuak ere edukizuten garrantzia, bazkenan emakumeak erabaki zezaketelako, ama izan edo ez, eta, horrek errestentzun, lan merkatuan aritza. Eta gero baita ere, zerbitzu publikoen garapenak, askotan emakumea direlako zerbitzuetan, oso sektore feminizatuak dira, eta orduan, ez ziren hain gizon lanak, denak akotxarten jarriko dugu, baina. Eta orduan, guztionek suposatu zuen familia egituran aldaketa bat. Zergatik, emakumeak lan merkatura sartzen hasi ziren, eta orduan, asko ikusten zuten hori gero alde batera zaintzetara dedikatzeko, ezkontzak orduan beranduago gertatu ziren, dibortzioak ere bai, jaiotzetasak ere jetxi ziren, bazkenan badakigu, eta gaur egun ere hori pairatzen dugu, kontziliazioa oso zaila dela, eta orduan, familia egituran nolabaiteko aldaketak suposatu zituen horrek. Egia da, Europako lurralde guztietan gertatu zen arren, oso modu desberdinetan gertatu zela, eta familia tradizionala benetan errotuta zegoen lurraldetan emakumeak azkenan aukeratu egin behar zutela. Edo lan mundua, edo familia tradizional nuklear hori, Eta orduan, hor bai ikusten dena da, diferentzia, batez ere iparraldeko lurraldeekin, eta gehiago mediterranealdeko lurraldeekin. Baina egia da ere bai, naiz eta emakumeak lan merkatuan sartu modu desberdin batera sartu zirela, eta lanari zegokionez, gizonak jornada osoa zeukatela, eta emakumea berriz, jornada partziala, askoz ere prekarioagoak, soldata arrakalak, segregazio sexualak, gaur egun ere oraindikan pairatzen ditugun arazoak. Hori da, baina, baina hasieratik edo hasi ziren. Eta gero 80ko hamarkadan, uste zen, emakumeen lana arazo izango zela gizartearentzako, hori ez zirela aurrak jaioko, individualtasuna, insolidarietatea, eta orduan, 80ko hamarkadatik, ikusi da hori ez dela gertatu. Zergatik, estatuak segun eta ze politika publiko eramaten zituzten aurrera, eta segun da ze gizarte mota sortzen zen, hori kompatiblea zela. Gainera ikusi da, emakumeak lan merkatuan gehiago parte hartzen duten lurralde horietan, jaiotza tasa ere altuagoa dela. Eta beraz, hori uste zen, edo pentsakera tradizional hori, esan ez emakumea lan merkatu alden badago, gizarte gabe geldituko gera, jazta. Guztiz irauli da aurre ikusten hori. Hori da, bai. Eta zergatik, eta hori da orain ere ikusiko, interesgarria da ikustea nola, hori azkenean estatuak hartzen ditun neurri horiek modu batera edo bestera
laguntzen duten, zen oso, bueno, azkenean zentroan zer dago, zaintzak daudela, ez? Eta badakigu lan merkatua ez dela nahikoa gure bizitza sustengatzeko, eta bizitza sustengatzeko zatirik ez, handiena, hori azkenean pertsonen arteko erlazioa direla eta zaintzak direla, ez? Eta hori moduren bateak gizarteak sustengatzen baldin badu, horrek ematen du aukera, beste aukera batzuk egiteko, ez? Bizitza aukera batzuk egiteko. Azkenen politika publikoak dira, ez? Estatu familiarista eta ez familiarista baten arteko desberdintasunan argienak ematen ditunak, ez? Azkenen politika publikoen bidez ongizate estatua besten baldin bada, lortzen dana da, berez gizabanako hauek dauzkaten beharrak asetuta daudela ongizate honen bidez, aldiz ongizate estatu hau urritzen hasten bada edo bere zerbitzuak rekortatzen hasten badia, familia bihurtzen da bizitzaren sostengu nagusi, ez? Horrek sortzen duen familiarekiko menpekotasunarekin, eta beraz, gizabanakoek askoz ere, seme alabek adibidez, askoz ere askatasun gutxigo daukate, beraien proiektu propioak egiteko, eta familiarekin daukaten harremana, hau benetan, disiplinazko bat, azkenen bihurtzen da muga bat, ez? Eta ari garenean politika publikoetaz, bereziki garrantzitsuak, zerbitzu sozialak eta kontziliazio politikoak. Bai, hori da, bai. Gainera pixkat, hori ez, alde batetik daukaguna da badibidez, ez? Aurrentzako, aurreskolak, ez? 0 eta 3 urte artekoak, dependentziarretarako residentzitan, ez? Ze plaza dauden. Kuriosoa da, badaude datu kurioso batzuk, pixka bat nik uste dut markatzen dutela, ez? Nola pentsatzen dugun, eta adibidez, dependentzia legea 2006koak bai esaten du, olako zerbitzu publikoak egon behar dutela, hori hori kudeatzeko, baina hori garatu arte, olako sortuzun zaintzaile familiarrari ematen zitzaion laguntza. Izan bartzun informala, ez? Hau da, ez da norbait soldatapekoa. Eta dependentzia lega eta diru laguntza hau dagoenetik, 132 hazi da familian egiten den zaintza, pertsona dependiente bati, ez? Orduan, nola segunda zen neurri hartzen diren ere, sustatzen dela gehiago sistema bat, edo funtzionatzeko modu bat, edo ez, ez? Orduan, hori, nik uste dut, buruan eukitzekoa dela, ez? Azkenen, 132, numero handia da. Potentea da, hori 2006-tik 2016-ra, baina, pentsatzen dut, azken urtetan asko ez tala aldatu izango, ez? Gero kontziliazio politikak ere, gurasotasun baimenak, ez? Egia da poliki-poliki emakume eta gizon edo ama eta aitan arteko, ez? Baimenak parekatzen dihoaztela, baina oraindik ere oso motzak dira, eta konparatuta beste hainbat, ez? Estaturekin askoz ere baimen laburragoak dira. Orduan, horrek ere kontziliazioa zailtzen du, eta azkenean nor gelditzen da, ez? Lan merkatutik kanpo. Orokorrean emakume izaten da, ez? Bestetan ere eszedentzia hartu behar hori. Diru laguntzak ez daude horretarako, gainera bakarrik daude guzti hauek esaten nahiana da, daude seme alabekiko, ez? Seme alabekiko edo gurasoekiko, orduan honek ere sustatzen duna da, zaintzak egitea, hori ez, azkenean etxean bizidianekin edo, komentatzen genuen burbuja hontan, ez? Ez da aukera bat, izebak eszedentzia, izebak baimen bat hartzea, eta transferitzea, ez, baimen horren kapazitatea. Badaude adibidez, estudioak esaten dutenak nola, estatu mailan adibidez, askoz ere portzentai gutxiagok egiten dituzten zaintzalanak, edo zaintza moduren batea zaintzen duten, ez, beren inguruko norbait, adibidez, Dinamarkako, Dinamarkako egoerarekin alderatuta. Honek zesan nahi du, zaintzara dedikatzen direnak ordu pila bat dedikatzen diotela. Baina, ez, populazioaren portzentai txikiago batek dedikatzen dizkiola orduak zaintzari. Eta aldiz, Dinamarkan eta Suezian eta badaude, askoz ere jende gehiagok dedikatzen dizkio ordu batzuk zaintzari, baina askoz ere ordu gutxiago. Hala ere ez dugunekin idealizatu nahi, ez, lurralde. Batzutan ez, bera, eske birazatu bizidian Suezian edo Dinamarkan,
Badakigu ere bai, ez, ongizate estatua, gainbera dijoala toki guztietan, lurralde hauetan ere bai, baina justu familiari loturiko gaietan badituzte beste politika mota batzuk, ez? Eta horiek alderatzeko garaian bai igual balio digute kontraste moduan, baina ez idealizazio moduan, ez? Beste lamaten du. Bai, eta askotan egiten dugu, eta ertz asko dituzte beste herrialdeetako politikek eta... Claro, eta beste hainbat politiketaz itzengo bagenu, ez? Ikusiko genuke, ez da, baina, justo, ez, familiarekin erlazionatutakoetan, beste... Adibide bezala balio dute. Hori da, bai. Eta bestalde baditare badago politika fiskalak adibidez, ez? Ze ondorio ze eragin dauzkaten. Eta hemen pare bat eta zitze egingo dugu, baina bai irutu zaizkiguna da deigarriak, ez? Adibidez, badago alargun pentsioa. Eta alargun pentsioa dago zu norbaiten ez bikote, baizik eta ezkondu eta egon baldin bazera. Badaude hor nahiko paradojak, adibidez. Pertsona batek pentsioa kobratzeko, ez, 65 jubilatzen danean, 65 gora edo, 15 urteko zitizatu behar izan ditu. Alargun pentsioa jasotzeko nahikoa da urtebetez pertsona batekin ezkonduta egon izana, eta pertsona horrek 500 egun kotizatu izana. Orduan gertatu daiteke, pertsona batek 14 urte kotizatu ondoren ez daukala lanagatik pentsioa jasotzeko eskubiderik, baina beste batekin ezkonduta egon baldin bada, edo hiltzen baldin bada, bere senarrak edo emazteak badu bere pentsio horren eskubidea. Ez, orduan hor ikusten da zeinetan eta nun jartzen den fokoa edo ze gauzak lehenesten diren, ez? Beste politika fiskal bat zuzenean erlazionatuta dagoela, ez? Hori, familiaren zentralitate honekin, da pertsona fisikoen zerga, ez? IRPF, edo gainera orain gaude, ez? Errenta iturpenaren garaian. Ui, gaurko gaia aipatu denzu. Zagitzen bat aliz aipatu den gaur saioa prestatzen ari ginela errenta aitorpena esaldia. Bizpairu aldiz bintzat bai. Gehiegi da. Sustorik hartu ez duen. Ez sustorik, ez baino... Nik ez dakit baino bai, sustatoriko. Internetekin burrukan gabiltzen, oraindik 2021 eta telematikoki gauza egiteko oraindik arazoak. Hor badago aukera bat, dala ezkonduen tributazio bateratua. Zesan edu horrek gizona dala, eta orain gizona dala, ez? Olako zentroa, eta dala zergadun nagusia, eta orduan emakumean, ez? Ez daukan ez ingresurik, adibidez, ez? Bere menpe dagola. Esaten dut gizona dela zergadun nagusia, zen ezkonduen tributazio bateratuan, 80%etan gizona da zergadun nagusia. Orduan, izan daiteke, ez? Esatea ez bira, emakume izango da zergadun nagusia, eta gizona da adibidez, ez? Soldatarik ez daukana, eta orduan, baina 80%etan, badakigu zergatik ez, normalean, lan merkatuan, askoz ere, eta ikusi egun bezala ez, presentzia handiagoa dutelako gizonek, eta normalean ez, soldatak ere handiagoa direlako. Orduan, hemen hainbat arazo daude, baina, familiarekin erlazionatzeko, jartzea, bigarren pertsona, emaztea, obaria da, eta da, seme-alabengatik jasotako obaria baino handiagoa da. Eta ez hori bakarrik, familia monoparentala izatagatik ere badaukazu obaria, baino bikotekidearen obaria handiagoa da seme-alabengatik eta familia monoparentalek dutena baino, ez? Orduan, karo, gainerak honek, sistema honek, ez du kontutan hartzen, adibidez, ordaindutako lana ez daukan pertsona horrek, izugarrizko zerbitzu pila sortzen ari dela, ez? Eta izugarrizko lan egiten ari dela, eta horrek balore erantxia ere sortzen duela, hori ez dago hor. Ez da kontutan hartzen. Ez da kontutan hartzen. Ez da kontutan hartzen ere pertsona horrek etxean, edo etxetik kanpo lan egiten duen pertsona horrek, aurrezkiak ere suposatzen dizkiola familiari, eta gainera honek estimuloak kentzen ditu lan formala lortzeko.
Pentsatuz, ez bezulan formala lortzen, eukiko dituzu zerga, edo lortzen badezu zerga gehiago edukiko dituzu ordaintzeko, ez? Orduan, badaudela ikusten duen bezala, ez politikak ez dutenak sustatzen, ez dutenak laguntzen, hane komentatzen zuen bezala, benetan familia ereduak aukera pertsonalak edo aukerak izatea, eta bakoitzak aukeratzea, egokien, edo momentuan, nahi dugun familia sistema hori, eta familia ulertuta komunitate edo tribu bezala, ez? Eta, honekin lotuta ikusiko dugu ondorio bezala berfamilizazio prozesu bat eman dela, eta, 70 margarren hamarkadan, askoz ere independentegoak zian familiarekiko gaur egun geranak baino, ez? Orduan, pixkat berriro kontestuan jartzegatikan honek, pixkat lotuko dugu bai oinordekotzarekin eta horrek sortzen duen, pixkat familiaren hasieran, familiaren sorrera izan zen esan nahi horren, ez? Bakoitzaren, kapitala edo bakoitzak zuzkan ondasunak iraunarazteko kate horrekin lotuko dugu eta etxe bizitza eta jabegoakin. Zer pasatzen, Espainiar estatun, diktadura garaian, etxebizitzaren jabetza politika sozialen zentrua bihurtu zala, eta estabilizazio politiko errepinta bat ere izan zala. Honek, ekarrizuna zen, 1950 ingurun populazioaren gehiengoa alokairuan bizizala, eta aldiz hau, inbertitzen juntzala, 2007 187 etxebizitzen jabea izan arte. Ez? Orduan, ze pasatzen jende guztian, klase ertainan edo langile guztien aspirazioa zela etxe bizitza bat erostea. Eta orduan, 70 margarren hamarkadan hezkuntza eta osasuna gero eta gehiago privatizatu ziren, hau da, ongizate estatu hontan gero eta murrizketa gehiago ikusi genitun, eta honek izan zezaken erantzun sozialek egiteko, higizinen aktiboen prezioen inflazioa mantendu ingo da. Honek ze ekarriko du? Jendeak onduratuko dela, euren etxe bizitzak, euren lanak baino etekin handiagoak ematen dizkiela. Eta orduan, beste alde, zerga gehiago ordaintzen dituztela, lanetik irabazten duten dirutik, etxe bizitza baten jabetzangatikan jaso dezaketen onurak baino, ez? Orduan, jendeak kezkatuta egongo da jabetza bat izateaz, eta honek ekarriko dizkien etekinataz, euren soldata bat baino. Euren soldataz baino, ez? Eta, orduan, iristega pixkat gaur egun daukagun egoera hontaran soldatak oso prekari, eta gero aparte uki ditugun krisiak, eta ez, baina pixkat generalizazio bat egitegatik anola linearitate pixkatekin. Eta orduan, gaur egun oso zaila da, adibidez, alokairuk erregulatzen ditun lege bat planteatzea, bazkenen olako neurriek higierizinen errenta jaisten dituztelako, eta jabeek diru iturri handi bat galduko luketelako, ez? Eta, soldata bajuk eta zerbitzu publikok eskasak dian momentu hontan. Orduan, honek zer dakar soldata bajuk eukitzeak eta ongizate estatuaren olako rekorteak izate honek, oinordekotzaren oso dependiente gehala, ez? Gaur egun, pertsonen posizio edo klaseak definitugo da hola, iaia familitik datozkizun jabetzengatik, edo gazteen kasun, eta ez da gazteen kasun. Gurasoek eman aldizazuketen diruagatik, berez zure lanbideak ematen dizun diruak baino, ez? Eta bihurtu da berriro, barkatu irati, oinordekotza azkenen, oinordekotza hau pilatzen eta transmititzen duen instituzioa, eta gurasoen gandik seme-alabetara joan zerbait, ez odolez. Claro, eta ez bakarrik transmisio hori, baizik eta ze behar suposatzen duen, estatua gero eta zerbitzu publiko gutxiago ematen ditunean, eta adibidez unibertsitatea gero eta garestiago den momentuan, edo azkenean familia pixka loteria bezala da, ez? Tokatzen bat loteria enate baldin badezu, ez? Boleto egokia, eta orduan oinordekotza dago, eta orduan ikiezin azkate, eta orduan eukiko dezu asko zera aukera gehiago, ez? Bai ikasteko, edo zerbitzu publikoek eskaintzen ez dituzten zerbitzu horiek ordaindu ahal izateko, eta bestela
bueno, ez, azkenen hemenatzen badago klase, olako perpetuazio bat ere bai, ez? Bai, eta azkenen, baita familiarekiko lotura, osea, derrigorrezko lotura horrek ze behar dezu hori, osea, diru hori bizitzeko, ez, sortzen dula efektu disiplinatzaile bat, eta behar zaitula, ondo eramatea familiarekin, eta azkenen oinordeko batzaren garrantzi honek ematen dula, 60-70 hamarkadan askoz ere mugimendu sozial eta gehiago dela, askoz ere askatasun gehiago zeon, dependentzia gutxi gozeolako familiakiko. Eta hurrengo batean hitzein barko dugu oinordekotzak familietan sortzen dituen gatazketaz. Zer izin esaten de ondo eraman bertzala familiarekin eta behartuta. Hori zerkara izan da gaurko konbertsazioetako bat. Bai, baina hemen badaude familiak oso ondo eta oso pozik eta elkarrekin eta asko maitegea eta dirua iristen da nolabait nun baitetik eta ez gara hain lagunak. Baina hoi bai dela kaineroa eta guk aurrera jarraitu behar dugu. Eskerrik asko Hane eta Irati. Eta gero honekin jo bukatzen dut, pixka bat aprobetxatzeko, guk ere ekarri nahi genuen honea da nola zaila dan alternatibak ez eukitzea, baina benetan familiari alternatibak ere denon artean bilatu behar dizkiogun eta askoz ere askeago eta librego sentitzeko ere bai. Gu aurrera goaz, eskerrik asko neska, kurrengo astean jarraituko dugu, eta izan gaitezen libre diruak uzten digun bitartean. Keep calm and bigarren kafea. Iñaki, zuk bakizu zer dan edukandola emozionek prestatu duen adimen emozionala hezkuntzan formakuntza? Zoze entzun dut, baina... Zoze entzun dezu? Bai, ezkenen aurretan nerabeen bidelagun emozionala izateko formakuntza berezi bat, ez? Hoixe da, egun hauetan aipatu dizuegu edukandola emozioneko kideek eta bereziki Dona Peian izenietok 5. urtez eskainiko dutela adimen emozionala hezkuntzan formakuntza eta Iñakik esan duen bezala, aurretan eraben bidelagun emozionala izateko prestatuko zaitu formakuntza horrek. Aurten berriro online da. Lehengo urtean online izan zen, segulako arrakasta izan zuen, eta aurten formula errepikatzea erabaki dute. 5 urte izan bali badia, men arrakasta eta ondo indako formakuntza badan. Hoixe da. Beraz, badakizue, 1 orduko formakuntza teoriko praktikoa online, tutoretza eta online klase ez gain material pilloa bidaliko dizuete, eta zeinentzat da interesgarria bereziki. Berezik interesgarria izango da, ez irakaslentzako gurasoak, hezitzaileek eta begiraleak, zazkin finen horiek dira aurretan nerabeken bereziki biltzen diren pertsonak. Hoi da, baina nork ez du inguruan aurre edo nerabe bat. Denok. Beraz, sekulako planazoa da, formakuntza hau, oso zinez interesgarria eta matrikulatu nahi balin badezue, 3 webikoitza edukandolaemozion.com webgunean sartu, edo zalantzarik baduzu, idatzi info abildu edukandola emozion elbidera, edo idatzi, edo deitu, edo WhatsApp, edo Telegram, edo SMS bat, 689-812-152 zenbakira. Adimen emozionala hezkuntzan, sekulako formakuntza. Eta gu, bagoaz aurrera. Ez gara. Gaurko doinuetatik haratago saioan Jon Pagola gonbidatu dugu, kaztari lokala eta kulturala. Batzuetan etortzen dira saio honetara, musika munduan bereziki murgilduta ez dauden pertsonak, baina gaurko kasuan musika bizi duen gonbidatu badugu. Ez eta azken aldian ari den Donostitikan, kaztari lokal fazeta horretan postaletatik haratago dagoen Donostia hori maixuki erakusten. Ongi etorri, Jon, zer moduz? Kaixo, eskerrik asko. Zu ohituta zaudez musika hitz egitera, askotan galdetzen dio jendeari zer moduz musika hitz egiten, zu ohituta zaude.
Bai, ohituta nago, nik musikarekin oso erlazio estua dakat, entzule bezala eta gero askotan hitz egin dut eta idatzi dut horri buruz, eta musika da nire bizitzaren zentroa. Aurrekon izendatu zidaten beti egiten un galdera hau nire bronkano galdera bezala, baina kostatu zaizu lau abesti hauek aukeratzea? Ke ba, segituan egin nuen. Bai, bueno, hori ez da beti paratzen, musika asko entzuten du jendeari, askotan gehiago kostatzen zaio aukeratzea, baina, bueno, posten naiz, eta gainera uste dut aukeraketa honetan, lau abesti aukeratu dituzu, baina pixkat errebindikazio bat nahi izan dezula, ez da, pixkat bueltatxo bat eman diozu lau abesti kutxunen kontzeptueni. Hori da, azkenean, bueno, askotan olako galderekin juten gera nostalgiara, ezta? Eta nik egin nahi nuen errebindikazio bat gaur egungo pop eta rock musikari buruz. Orduan, bueno, uste dut gaur egun egiten den pop eta rock musika oso ona dela. Eta esan nuen, bueno, goazen aukeratzera azkeneko 2 urte hauetako lau kanta eta hor nago. Bai, ze pasatzen da asko musikan, ez? Eta, bueno, musika zineman denaz nostalgia dugu bizi, eta beti jotzen dugu aurreko garaiak hobeagok zirela. Klasikoa da. Eta, txikitatik ez? Bueno, entzule jakin dezaten, musika hitz egiteaz aipatu dugu, eta gu geu hemen gaude taberna bateko terrazan lasai, eta ordu erdi luze hon gara musika hitz egiten, mikrofonak pizta aurretik, eta nik aipatzen nuen, ez? Nola 13 bat urtekin heavya eta entzuten nuen, eta ja 13 urte nituenean, ematen zuen dena asmatuta zagoela heavy munduan, ia urrundu nahi izan dikan, baina ja da, entzun barreko on guztia entzun da zegoela, eta bueno, geroko azetorrenak, bueno, ziala talde on hoien ondarreko musika bezala, eta hori uste dut pasadala oraindik pila, ez jendeak usten dula 70. hamarkada edo 80tikan ez dela robega sortu, eta zuk ekarriko duzu onera argi eta garbi erakusten dituen gauzak oraindik musika ona egiten dela eta oso musika ona egiten dela. Hala da, eta gehien bat nik ekarri duena izan da hori pop eta rock and roll inguruko musika bat, nun igual jende askorentzako 60. hamarkadan, 70. hamarkadan izan zuen haien punturik altuena edo hoberena, baina asko daude eta honak taldeak gaur egun estilo horretara heltzen direnak, eta nik uste dut bandera hori astindu behar dugula, ez? Eta hor nago, bandera hori astintzen saiatzen. Bale, primeran, entzungo dugu lehenengo abestia, dela Kevin Morbyren Campfire, eta itzen dugu entxe bertan abestien buruz pixka bat. Oh my, oh I guess that I've done my time, now I've laid to rest. There's a campfire inside my soul, and it billows. In the sky was 1,000 years old, always kept time in my back pocket. No man, goddamn, came to take my soul. Shut the door, then lock it. And where have all of my friends gone? And where did all of my friends go? And where have all of my friends gone? They billow. Vale, Kevin Morby bakarlari estatu batuar bat da, bera Butch taldean egon zen, eta gero ekin dio bere bakarkako ibilbideari Lurri eta Bob Dylan antzeko estiloa jorratzen, baina gaur egungo ukitu batekin, ez? Eta berazkeneko diskoa dago kokatuta Ipar Amerikako barnealdean. Bai. Eta orduan ni goratzen naiz aurreko urtean entzun nuela, eta ni justo nintzela Segoviako herri txiki batean,
Eta ni ateratzen nintzen korrika egitera pues, Campos de Castilla horietatik, eta imaginatzen nuen nere burua Kevin Morby bezala, hortik korrika egiten eta beste hau kantatzen. Bai, ezkeron egia da, ni bideoklipa ikusten egon naiz honeatoria horretikan, eta egia da, beha dago gitarrarekin hor, pixkat inguru desertiko, baina ez desertiko, gero kotxe baten, pikapoitako baten barruan. Ze polita den, Polita da, bideoklipa oso polita, eta, bueno, egia da, izan daitekela Espainia utxo horretako edo zein paraje, hori gure asko ez ditugu ezagutzen, baina Segovia aldean eta hor, badaude paraje nahiko politak eta kotxean zoazenean ikusten dira. Eta aipatu duzu Lurri, aipatu duzu Bob Dylan, eta egia, abesti honek entzuten dezuenan badukala hori garai bateko kutxua, eta esan duguna ez, aldarrikaban hartan, begiak itxita entzuten duzun zerbait baldin bada, aso joko zutela beste garai batera, eta bai, hori erakusten du oraindikan egiten dela musinika diez, Kevin Morby enun ezagutzen bakarrako ibilbidea, ez nekien disko bat zeukala eta sorpresa politu bat izan da. Posten naiz. Atzo lagun bati bidalin esan nion, bida, seguro gustatuko zaizula, ze badakit zure rollitoa nolakoa da eta entzun. Eta, bueno, hoien joan, bihar entzungo dut. Orduan, gero esango dizute ea gustatu zaion, baina bai, hori, azkenen bideoklipa berak ere baduka momentu bat, galtu behar nizun, ea abestian erola, ze bideoklip erdialdera mozketa bat bezala dago, eta azte zaizu berriro kantatzen, eta ematen du gaina zuri kantatzen ari dara. Abesti originalak ere hola du, edo bideokliparen efektu bada? Horrelakoa da. Bai, horrelakoa da. Bi zatitan egindako gauza bezala. Bai, horrelakoa da, baina gehia da bideoak nik uste dut ematen diola beste puntu bat, eta elikatzen duela zure imaginazioa, ez? Eta gainera, bueno, azkenan da amodi historia bat, ez? Bai, hori da. Bi pertsonen artean, bideoklipan ateratzen den emakumea abeslaria da ere baita, beren eskalaguna da, eta kolaboratzen du diskoan. Bai. Horren lotura gehiago lertzen dira bideoklipekoak. Kevin Morbyri buruzketan egon gara, baina bigarren abestira jauzi egingo dugu. Hau Alalasen Polar Onion da. Jon, aurkeztu nahi diguzu abesti aurretik, edo nahiago duzu entzulek entzutea? Eta gero jarriko gara honi buruzketan. Aurkeztuko dugu taldea. Bale. Orduan, nik esango dizut, de Alalas taldea edo Alalas taldea dela nire amar azken urte hauetako talderik kutxunena. Eta aukeratu nezaken edozein abestia, iaia, baina hau aukeratu dut berria delako. Entzun dezagun Alalasen abesti berri hau, Polar Onion. Tira, aurkeztu diguzu taldea, zure azken 10 urtetako talde kutxunetako hori dela, abesti berri batekin etorri dira, imaginatzen dut disko berri batekin etorriko zirela abestia ez aparte, ez? Ez, abesti berria da, baina azken diskoaren abestia da. Bale. Bai, berria da, zeren bere uste dut 2008ko diskoa dela, bai, hor zegoela, eta, bueno, aukeratu dut azeneko delako, eta ari garrelako nolabait errebindikatzen gaur egungo musika. Bai, eta bai badauka hori leno pop eta rock eta itzen dugun, badaka kutxu hori erabatekoa, ez? Bai, guztiz. Kasu honetan gainera, nik esango nuke dela Kevin Morbyren B aldea. Esan nahi dute, azkenean Morbyk joaten da barnealdera Ipar Amerikan, eta hauen musikak ni gutxenez, ni imaginatzen dut bidaiatzen West Coasteko kotxe batean, deskapotablea dena, eta pixkat sentsazio hori dakat, surfa, giro atsegina, lasaia, temperatura ona, de Alalas hori da,
Kaliforniako ametsaren sublimazioa. Ez, aipatu dugu Kevin Morbyren horretan nik imaginatzen dut paraje hori ez da izango da, baina, bueno, nik imaginatzen dut apalatxeak edo zonalde hori izan daitekeela lasai asko mendi horiek, arbola horiek, autori hartu dugu, eta ari gara ez goitik bera egiten Kaliforniako zati hori abesti honekin. Egia da, badaukala ez dakitan surfa, baina bai, alaitasun puntu hori nire burua zonalde horretara juten zaiten. Bai, eta gero egia da ere bai, eta nik ez dakit nun ikusi nuen, Twitterran igual. Bai. Rem taldearen Imitation of Lifeen pixkat espiritu hori daukala. Bai. Ez jazu sinistuko, baina Rem aipatu behar nun, nik ere. YouTubeen komentarioetan hasi nintzen arakatzen, eta bate baino beha hotzetezun. Ostras! Honek Rem gogoratzen dit pila bat. Ez da Rem baino, bauka zerbait Remen antzetikan. Eta aipatu nahi nuen batetikan, izan daitekeela hori, eta ezetikan ze behar daukagun beti roka eta popaen munduan, aurreko zerbaitekin lotzeko, ez da? Ez da, literaturaren beste pasatzen den, uste ere batzutan paretzen dela hau da Carver berria, edo hau da Ford berria, edo hau da ez dakiz, baina musikan erabatekoa da. Batzutan da gure kastariok dakoagun modua definitzeko zerbait, edo ez dakigunean ondo nola definitu, baina oso erraskeria ere bada, ez? Beti ez dakit nostalgiarekin lotuta dagoen, baina beti aurreko zerbaitekin lotzea, eta hau da ez dakize berria, edo musikan hau da izaro berria, edo hau da ez dakizein berria izaten den bezala. Izaro berria eta izaro berria da. Bai, eski hori da, izaro berria esatea oso graziosa da, ze izaro ez damaki 3-4 urte gehiago damaki, baina, bueno, 2 disko dazka, ez dazka beste, eta ja etatzen den berri bat, hori, Idoia Surmendi da izaro berria, eta hurrengoa izango da ez dakizein, eta sartzen gara beti horretan. Ez dakit bereziki rock eta pop munduan den, baina pasaba da, zenbat oasis berri daude edo zenbat... Egia da eta ez da egia, zeren bat egon zen eta nahikoa. Bai, egia da etiketa hori existitzen dela, baina gero ez dira iristen normalen biden galtzen dira talde horiek, ez? Baina... Ez, eta oasis errigioan niretzako orduan kontu zibile. Ikutu behar ez hori da. Aldea, baina, guezkaziko anaiak bezala borrokan, lasai, eri ginen alalasi buruzketan, eta, aipatu ez hori zure 10 urtetan zen dela kutxunena, zerbait berez dauki behar du hori izateko, zer dauka? Abestiak ditu, melodia dauka, dena dauka? Dauka dena, niretzako oso importantea da dena, hau da, estetika, oso landua dakate, oso koherentea dira haien estetika, bizimodua dela surferekin erlazia duena eta egiten duten musikarekin. Bai. Gero hauen influentzia dira 60. hamarkadako garajea, eta nik horrekin atopego naiz eta nago, eta atera dituzten disko guztiak gehien bat lehenengoa, 2012 urtekoa, pasada bada, eta niretzako da beti rekurritzen dudan disko bat. Diskoak, zen azkenean atera dituzte 4 disko, eta dena agate estiloa, musika, oso kompletoa da. Bai, azkenen kutxun bihurtzeko hori oki behar du, ertza asko oki behar ditu, arrazoi batekin ez da bihurtzeko kutxuna, arrazoi guzti horien lotura da. Hain kontatuko ikusi bera 3. honek ere kutxun bihurtzeko badaukan hainbeste ertz, hainbeste gauza eder, ze 3. abestira pasako gara, eta abesti honen izena Very Blue da, eta Nick Waterhousena da. Bai, eta pixka dena konturatu naiz endogamikoa dela, nik egin dudan aukeraketa, zeratik Nick Waterhousek ekoiztu zuen The Alalasen 2. diskoa. Beira. Bai, eta bera ere baita Kaliforniakoa da, baina kasu honetan berak egiten duen musika da soul musika, R&B klasikoa ere egiten du, eta orduan aukeratu dut bera pixkat errebindikatzeko berriz ere gaur egun egiten dela musika klasikoa,
Bai. 2021 garren urtean, duela 50 urteko musika bezain ona dena, Bai. eta seguru nago, hemendikan 50 urtera entzungo dugula. Ba, posileaz, nik ere hau esun ezagutzen, eta ezin izan nun behin bakarrik entzun. Pacific seas, very blue. When I catch a memory, that's me. Very blue, that's you in my mind too. Ba, Jon, nik esan dut behin baino betan entzun dudala, baina imaginatzen dut zuk bai entzun duzula behin baino betan, eta 2, 3, 4, 5 eta 10 aldiz. Pilo bat, eta gainera bideo horrekin, ez dakit ikusi duzun bideoa. Bai, ikusi dut. Daka lintxen rollo bat, ez? Edo ez dakit, iruditzen zait. Izan daiteke, dauka puntu berexitxo hori badauka. Bai, baina ez dakit, gero ere zerbait du hor intangible da puntu hori ezaki zer den. Igual da blue hori, ezaki zergaten musikariek, estatuetako musikariek, blue bada bai kolorea, bai tristura, eta blues ere hortikan dator, ez, tristuratikan, eta zergatik denek dakaten abestiren bat, blue, burura etortzen denena Bob Dylan da para la escala, It's all over now baby blue, eta ezaki zer, dene daukate blue horrekin zerbait. Bai, agian igual da you hitza ez errepikatzeko, you blue. Baizten daiteke. Zakit, hau txiste bat zen. Ja, baina txiste askotan egitikan puntu badakate, eta It's all over now baby blue ez, baina beste atzu badakate you hori hortikan. Eta Nick Waterhouse aipatu duzu ekoiztela ere badala, ekoitzi dula Alalas bigarren diskoa. Eta, hori soula eta rhythm blues eta hori lotuta aipatzen da askotan orain gaiotan nolaiteko revivala edo neo soul edo hori ere ala dela usten duzu edo... Bai, egon zen nik uste dut Amy Winehousen... Bai. Bere agerraldiarekin egon zen olako estanda bat, gero badago New Yorken ere baita promotora bat edo sello bat izena duena Dapton Records, eta horiek egiten dituzte disko pilo bat soul klasikoaren inguruan, adibidez, Charles Bradley hile egin zen, baina musikari asko daude, Sharon Jones ere baita hile egin zen, Sellonek edo promotor honek baita errekuperatu ditu artista hauek, ez? Eta nik uste dut neo-soul mugimenduani eman diotela bultzada ondila. Hala ere, zakit igual azkenek urtetan pixkat desinflatu egin den. Desinflatu egin den. Izan daiteke agian, zuk aipatu duzu Amy Winehousenek mainstreamerako izugarrizko saltoa egin zuen, horra atera ziren pare bat talde edo emakumezko abeslariek jarraitzen Amy Winehouseen bideo hori, gero desinflatu da, baina ez ote den ere horrelako musikekin pasatzen da batzutan, ez? Badirudi desagertu dela, batez ere mainstreametik desagertu dalako, baina adibide hauek dira non hor jarraitzen duten, non estilo hau entzuten duten edo dugunok jarraitzen dugun entzuten, eta noizbenka batek booma egiten du, eta derrepentean ematen du itzuli dela berriro, eta bai itzuli da, baina ez da inoiz jun. Hortzegoen,
eta horrek ekartzizu beste asko ezagutzera, baina non musikak ez hor mantendu dan beti eta horrelako estiloak, eta segurazki ikarrituzun lauek, non gehiago entzun da gutxi entzun da, beti erakusten duten maila hori mantentzen dela musikan. Bai, horrela da. Ze, pasago gara, laizter, laugarren abestia ez dakit Nick Waterhouseekin zerbait gehiago aipatu nezun, edo pasatzen gara laugarren abestira? Ez, tipoa crack bat dela, hori bakarrik. Hori izan da zer gehiago esango dugu. Ze, justo hori, rebaibalak eta gauza horiekin lotu nahi dut, laugarren abestia eutzule izango dugu Templesen abesti bada, You're Either or Something, eta niri, ez dakit da dozegon zaren ez, baina gitarra entzun dituen lehenengo momentuan, etorri zedan Tame Impalaren estiloko musika hori, eta non Tame Impalari esker edo erruz eta esker entzuten den asko gitarra modu hori, eta horrek bai ekartzen dula ez, azken finean Tame Impalak ez zer asmatu. Eta ez zer asmatu, eta egaretze egiten, 70. hamarkada, eta gian 60. bukaerakoa. Hori da. Eta non, hori ez, norbaitek ematen duenean jauzi bat, claro, Tame Impalak diskazua dazka, non derrepentian kontuatzen zara jendari hori indikak gustatzen zaiola musika hori, eta gazte jendeak esaten denan, nahi dute 20 urtekoak edo horrela, entzun dezaketela ere bai musika hau, eta kuriosidadea hartuko balukete Tame Impalatikan edo bestetatik,an, hau ez da kritika Tame Impalari ez da gutxiago ere ez, baina hori musika jaialdi mainstreametan dauden Tame Impala eta estiloko talde horiz aparte daudena deskubritzen, iritsiko zera Templesera eta beste musika askora, ez da? Hemen monologo bat egin dut, baina zure txanda. Ez, oso ondo esan duzu. Egia da, Temples dagola psikodeliaren buelta honetan, erabaita zenek urte hauetan, zuk aipatu duzu leheno soula edo itzuli dela, edo soul klasikoa izan dugula zenek urte hauetan. Antzeko fenomenoa izan da ere baita psikodeliarekin. Bai. Orduan, egia da, agian tontorreko imaginari dela Tame Impalarena, baina zuk esan duzun bezala, horren atzean beste asko daudela, eta horietako bat Temples da. Temples, hauek Inglaterrakoa dira, oso hile polita dakate, arropa ere baita oso guai dago, eta hauen estiloa da, nik esango nuke, psikodeli eta glam arteko estilo bat. Hasi ziren 2012. urtean, Tame Impala bezala, gutxi gora bera, eta joan dira diskoak egiten. Eta aukeratu duan abesti hau, uste dut dela, orain dela 2 urteko abesti bat. 2019 argitaratua. Hitz egiten du drogei buruz. Eta egin nahi nuke ez du nahi egin drogen aldeko apologia, baina bai egin nahi dut hedonismoaren aldeko apologia txiki bat. Eta erabaita errebindikatu nahi dut frivolitate puntu bat, nik uste dut beharrezkoa dela, eta gaur egun pandemian eta bizi izan ditugun hainbeste gauza sendoekin eta potoloekin, pixkat pixorik entzeko. Tarduan, abesti honek pixkat ematen zaitu bizitzaren plazer fisikoaren edo alde horretara. Eta horretik aukeratu dut. Azken finean esan ezuna ez, oso garrantzitsua da ere bai placer txiki horie, bideoklipa oso divertigarria da, bukaera partea eta horrena oso divertigarria da, eta gira ez, batzutan ematen du ateratzen den disko bakoitzak musika salbatu behar dula, eta izan behar dula Nobel sari bat irabazteko bezalako letrekin, eta askotan behar dugun hori da, musika entzun playri eman, eta ondo pasa, eta musikarekin disfrutatu. Eta listo. Eta zer gehiago, ez? Listo. Ez da gutxi. Ez da gutxi, guk ere berdina ingo dugu, play sakatuko dugu, entzungo dugu Templesen You're Either or Something, eta disfrutatzera. Eskerrik asko gurekin egoteatik gainon, plazerra izan da. Plazerra.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Norbere aitzulo bihurtzen denean, bizitzak zentzua galtzean, zuek bide iluna argitzeko iparri zarra. Espero gabeko 2019ko udan eman zituen bere lehen pausoak musika munduan Janire Arantzabek. Oriol Floresekin batera egin du bideo hori eta urtebete eta erdi geroago iritsi da gure eskuetaraino eta belarrietaraino emaitza, aireratzen. Esan ezin taldearen lehen lana da eta hilabete honetan argitaratu dute, hilaren erdialdera gutxi gara bera. Estreinatu berri dituen abestiak aurkeztuko dizkigu gaur bigarren kafean. Jatorra garenez, ez dugu Janire esan ezin direnak esatera behartuko, baina solastuko dugu eta kontatu aldiren gauza horien inguruan ibiliko gara berarekin. Guran dugu jada gainera Janire Arantzabe, airera dadila gaur kolgatzita guztikoa. norbere gabezia. Ongi etorri Janire. Opa, txaldeon. Nik gauza bat argitu behar dut. Oso jatorrak garela guk esaten dugu beti. Eta lasai asko bizi gara horrekin gainera Janire, osea que lasai. Horrengo zinorek ez du kontrakoa esan, gu aurrera. Ze jatorrak. Bai, arraro izan daiteke, esan nahi dut, zatoz irratsaio batera, eta aurkezlek diote oso jatorrak garen ez, eta Jose jatorrak garen, eta bai, baina, bueno, lasai, jatorrak gara. Jatorrak gara. Txaldeon. Bueno, jatorrak gea, baina guk ere galderak botatzen ditugu eta hortxe lehenengoa. Nondik dator esan ezin izena? Bueno, egia da, naiz eta musika proiektu hau honi izen hori eman, badala hitz edo kontzeptu bat lehenagotikan hasi zana, eta ez dela bakarrikan zerbait musikala bizketa, nolabait azken boladan ere bizitzai zentzu handi eman dion kontzeptu bat dela, pixkat ba hori. Deskribatu ezin dien gauza horietan edo nola topatzen gehan askotan, eta pixkat horren bueltan eman nion izenan, bereziki musika bidez lortu beterako pixkat, ba, bueno, esan ezin dien horiek edo kanporatzea. Segurazki ere garrantzi horren isla da izatea zure proiektu honen izena, eta ezagian diskoaren izena edo justu abesti batena bakarrik izatea. Hori da, bai gero egia da abesti batek ere izen hori hartzen dola, bai. Baina bai egia da izena jartzeakon proiektu honi argi euki nula, eta nula zalantza gai euki, bueno, bazalako hitz bat pixkat dena englobatzezona eta dena izentzuen bateziona. Eta zer dira esan ezin diren horiek, zer da hitz ezin dena dirazi? Gauza asko, nik uste momentu bakoitzen gauza pila bat darela deskribatu ezin dienak, baina nik bereziki bai sortu nun proiektu hau beldurretatik edo, eta, bueno, pixkat beldur horiek kudeatzeko modu baita bada nahiko komplikatu eta askotan, bueno, nola gauza asko zitugun esaten beldur utxengatik, eta pixkat, bueno, nik uste oinarri izango zala. Orduan, gitarra eta mikrofona dira zuetzako ere pixka bat beldur horiek askatzeko edo korapilo hori askatzo modua. Bai, aldi beren egia da horrek ere beldur ematen ditela, claro. Baina nik uste modu hori bilatu etela eta pixkanaka, bueno, sentitu etela udala nire leku eta udala nire bidea. Egoten da, jendea, musikari ezberdinek batzuk esaten dutez, musikaren bitartez adieraztea errexago egiten zaiela hizketan edo adierazi berran zuk ere aipatu dituzu beldur horiek, eta azkeneko abesti horretan aipatzen duzu, esan ezin diren hitzetan aurkitzen gara eta esan ezin diren horiek abesteko. Bai, nik uste totalmente, bizitzan
normalki iten ez detena lortu dutela musikak initea. Eta horren adibidez nik hitzeitako garaian, askotan zerbait oso simplea esateko, marroket 5 minutu izketan. Eta nik uste kontrako puntu dauketela abestitan adibidez, hitzeko oso zehatza diela eta mezu oso zehatza dutela, ez? Nik uste musikak lortzen dutela pixkat bizitzan lortu ez detena guain arte. Asko gustatu zait, esan dezula oso argi zeneukela izena, proiektuaren izena, ze imaginatzen dut nien ez musikari, baina zaila izango dela, eta hemen gonbidatuei batzuetan galdetzen diogu, aizu, eta taldearen izena nondik dator, eta askok esaten digute, ez genuken ideiken, abesti guztik sortuta, eta guaindik izenik gabe, eta ze gaizki, eta zuk ainargi eukitzea, ze suertea. Bai, egia esan bai, eta gero ere justo diskontan abestin titulokine berdine pasa zait. Orduan, ez dakit, igual errexegi gertagotean dena, baina bai, egia da proiektu izena ematekon, ze bai epatu izan dut ja baita gaiotan, ez dala zerbait soilik musikala, baizik eta, ez dakit, bizitzai, nire bizitzeko modu bai zentzu ematen diola, eta lehortatikan bai eukinun oso argi, eta egia da, lehortatikan hori sortea. Sarrera aipatu dugu ez, 2019ko udan edo hasi zinetela, hori ere interneten data saltzeatzen beti topatzen den datua da, baina kontatzen ari zan eragatikan, imaginatzen dut zu, musika edo bentsat zure etxean gauzak edo doinuk sortzen lehenagotik hasiko zinela, ez? Bai, ni musika entzun berez oso txikitatikan, ja. Gero egia da bai, eta justo igual diskonek nahi patu betela gehiago, badala igual zerbait nahiko pertsonala, baina nik musika beti entzun izan detela, baina igual nera bezaron hasi nintzela kontzienteki entzuten. Eta justo badaula abesti bat lainen irudiak, nik abesti gintzun nun, eta hortikan aurrean nik sentitu nun janire aldatu zala. Eta bizitza behatzeko modu aldatu zan abesti hortatikan aurrea, eta nik uste nahiz eta esan ezin proiektu gisa, hortikan 2 urtea dola iritsi, nik uste momentu hortan pixkat, azioi ere iten hasi zala, esango nuke. Diskoa aireratzen deitzen da, zer da, pixka bat esateko kaixo Euskal Herria hemen nago eta hemen nator hau esan ezin aurkeztera. Bai, alde batetik gustatzen zitzaiten zentzu hori ere hartzen zola musikalki, lehenengo lan azalako eta pixkat hasiera azalako, baina estetikane bai da oso historio pertsonala eta kontatzen da pixkat pertsona baten aireratzeaz. Nik uste ezin dela aireratu gabe bizi pertsona bat, eta, guain 21 bat urte ditutela, guain arte, nola ibili nahi zen kontu hartu eta, pixkat behan dugu gala aireratzea. Baina, bain kontatzen da pixkat, pertsona baten aldaketa edo historio bat, eta, bizitzeko ezinbesteko izan zaitena. Lasai, 21 bat urtekin ez dela berandu. Berdina esan behar non, oixe esan behar non. Ki behar da urpegi esateko 21 bat urtekin behan dudala. Zartzen nahi da, Nik janire gaztetxo esautu nun da, ja zartzen nahi da, Deskuidatzeaneko beste hona inaukiko. Zure zartzen nahi zan eren seinale. Hoixe. Hemen sartzen ez gasiko denak esaten, bestela gaizki bukatuko dugu. Ez da izu goiurik zastelena ekarrizun astelen ontan, Iñaki. Bai. Aste buru nibilia, hortxe, eta gero, bai, adinena hori zaio. Nik igande goizian formal ibilizela badakit, Oso ondo. Oso ondo, hola bai. Zuk segi galdera egin eta... Baino elkarrizketa akustikoan gaude, jarraituko dugu. Igual etzaten jatorrak, Segun zeinekin. Ni ondo egin nahi zudut azizketan egin goz. Oso ondo, jarraitu galderekin. Egon esaten hori aireratzen ditzen dela diskoa, eta niri ere iruditu zait musikalki ere aireratu bezala egiten duela diskoak berak. Azten zara oso suabe, oso modu organikoa, naturalan, ez berdin abestia da oso biluzia da, ze bai hor daukan letraren hasiera hori, eta gero ere abestiaren entzute ditugu txoritxoa justo hasieran, bukaeran bai naturaltasun hori daukaz, nola gitarra eskitzen dezut entzuten da, eta gero polliki badoa diskoa indar gehiago edo instrumento gehiago hartzen, ezta? Bai, nik uste azkenen disko baten ordenak beak bai diskoa deskribatzen dola, eta nik bai eukinun argi, bidai bat izan bartzala baita soinu aldetik, eta, azkenen zuk esaten dezu noi baita aireratzioi abestin ordenan ere islatzen dela. Eta nola, hasieran abestin motelago dauden, eta gero, indartxugok edo dien bukaeran. Bai, ze gaina, bigarren are hori pixkate sotillagoa da, baina hor bai azten dira instrumento gehiago sartzen, abesti erdi aldera entzuten dugu lehenengo aldiz bateria diskoan, eta gero ja
Poliki, hori ez, talde izaera guzti hori hartzen du diskoak. Ba, nik uste baita islatzen dola pixkat nire ibilbidea musikan. Azkenen, ni nire etxen hasi nintzen gitarra eta hotz batekin, eta pixkat lehenengo abestie, akustiko formatu hortan iteke bai, zentzu hori eman nahi genion, eta nik uste baita diskon trasfondoa islatzea baita abestin ordenen behan bai oso importantea zalanetzako, eta hortxe hola junda, bai. Kuriosoa da ez, 21 urte dituela aipatu dugu eta brometan sartzen ari dela, baina diskoaren osotasun kontzeptu hortan sinistea ere, ez dakit, ez dela garaikidegia, alegia, gaur egun oso kantu soietan, EP-etan, singleetan sinisten duen, joera horren barruan, zuk garbitzen nuen disko oso bat, eta disko horri kontzeptualtasun bat, zentzu bat eman izeniola. Bai, eske nik zazpia bestiak banitunen, eske zazpia bedi eta ez da bat gehiago eta bat gutxigo. Orduan, nik uste disko batekin historio bat kontatzen dezun einen, eukibardola nola baiteko zentzu bat denak, eta orduan nik esaten dut, abesti bakoitza badala pieza moduko bat puzle hontan, eta bat kentzen badezuia zentzu egaltzen dola, eta bat gehitzen badio zure igual soberan daula. Eta orduan bai, nik egia da ni beti disko zale izan naizela eta diskok osorik entzutea gustatzen zaitela. Eta alde hortatik bai, gustatzen zitzaiten pentsatzea, jende gau entzuten zuenen suposatuko zola bidei bat, osorik entzutekoa, ez bakarrikan abesti soltek izatea. Ba, diskoaren osotasun hori ondo defenditu Janirek eta posten gara. Baina nik bidei abiatu nahi dute. Bidei abiatu nahi duzu? Bai. Ba, akasoren gantu entzungo dugu. akaso bai. Entzulea izango da gogoz, esateko, bera, hemen elkarrizketa akustikoetan zekartatuko den Janirek gure pasarela zeharkatzen duenean. Beraz, ondo bat dituzu berriz eskainiko diguzu. Kantuari buruz zerbait kontatu nahi diguzu Janiri edo soian entzutea nahi duzu? Ez dakit, nik uste badala, soratu nahi zela definitzen zer dan maitasunan etzako. Horrek ez esan nahi maitasuna hori danik, baina, nik uste badala nire kantu kutxunenetako bat, bereziki izan zarako lehenengoa bukatuta ikusi nuna, eta igual badalako osorik nik sortu duten abestitako bat. Bestetan igual esku gehiago sartu dute bai Uriol eta Klaudik produkzio aldetikan, eta hoi igual bada, sortu zanetikan, nik sortu nunetikan, gutxien aldatu dana edo. Ba, Janire erantza besan ezin, badoa gure set akustikora bidean eta berriz zu entzungo dugu. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoan, Janire Arantzabe esan ezin. Isuri gabeko malkoetan gorbetako milaka historio milaka zenbat bider galdu naizen zure eskutxetan aurkitu arte eta badu bere magia inor maite zuena maitatzea
frustrazioen geltoki hau itxaropenez aireratu duenari eta badu bere magia inor maite ez duena maitatzeak ze ezberdinak diren orduak zurekin edo zugabe ikusi ezin denean, ikutu ezin denean, elkar zaintzen jarraitzea da maitatzea. Ikusi ezin denean, ikutu ezin denean, elkar zaintzen jarraitzea da maitatzea. Ikusi ezin denean, ikutu ezin denean, elkar zaintzen jarraitzea da maitatzea. Ikusi ezin denean, ikutu ezin denean, elkar maitatzea. Hortxe ba, Janire Arantza beren, edo esan ezinen lehen kantu hau, guk argiak piztu behar ditugu hemen, dena txukundu behar dugu, eta bera badator gure elkarrizketa akustiko inguru ontara, bueltan, ze baditu oraindik galderak egiteko, eta gainera justu duela gutxi, bertara joan aurretik, horre aipatu digun izen pare bati ere heldu behar diogu, ze aipatu dituzu, Oriol Flores, Claudia Arimani, lan honen ekoizpenean bakarrik, ez sortze prozesu guztian, aspalditik batez ere Oriolen kasuan, zurekin izan diren bi musikari, gero aipatuko ditugu diskoko beste hainbat parte hartze, baina Oriolek eta Claudik izan dute berezko garrantzia ez? Bai, nik berezik aipatuko nuke Uriol hasieratikan, ze proiektu, nik batzen ez musika eskolan elkartu ginenen eta ezagutu ginenen, berak lehenengo momentutik esan zitela, nola, zerbait berezik ikusten zon nigan, eta ni presne honen lagunduko zitela beak ez. Eta, proiektu sortu arte, eta beak proposamena itetik, proiektu sortu zen arte igual urte bete pasa zen, eta klar, nik esaten duen, ostra, bidazten izaten nahi nahi zen etxoiteko, ez? Eta jo, egia da, nik uste jendeak ikusten dola kanpotikan, ze sorte aukideten musikari gisa, Uriol bezalako, esperientzia handiko musikari bat nire albon eukitzeagatikan, baina egia da ez dela ikusten gure artean sortu duan konexio berezi hori musikaz gain. Eta izan da oso pilar importantea proiektu honetan, eta baina egia da Bartzelonan da bilela, baina izan da oso importantea musikaz gain, ze azkenean horako proiektu bat egiten dezunen, benetan zure realidadea ulertzen don norbait eukitzea ondon oso importantea da, eta gero zer esanik ez bada Claudia hasieratik estudiotan ibili dela, eta guain diskon produkzioan baita bikibili diela, eta bai, izan da bizkat, esan ezin proiektu honen hasieran izan die bi pertsona oso garrantzitsu, eta oso pozik esan olako jendekin lan inalizateaz. Uriol Floresi esku hartzen, edo eskua sartzen utzi duzu diskonetan, ez dakit, nahi zenuen aina, nahi zenuen aino gehiago, nahi zenuen aino gutxiago, neurria hartu diozun, baina Uriol Flores nabari da, diskoan. Bai, nik uste hasieratikan beak esan zitela lagunduko zitela, baina proiektu hau nire azala. Eta lehortatik gane bai, ni naiz eta naizen oso pertsonal lotxatie, denborak inoa egun naiz nire espazio eta nire leku hartzen, berezik igual abesti berri hauetan, eta bai haiek produkzio lanen egon diela, baina azkeneko erabakien ere izan dela. Eta nik esango nuke oso ondo jantzi dituztela abestik, baina egia da oso pozik naula beste alde batetikan komposizioi dagokionez nire identitatea hor ikusten detelako. Eta,
lehenengo lan bat izateko usteet, oso garrantzitsu dela baita identitate hori aurkitzea. Norbaite pentsalezake ze egin du Janire Arantzabek Katalunian Turonete estudian amaitzeko. Bueno, hor ere Uriol Flores errudun eta Claudia Arimaniren figura agertzen da. Eta berak ere izan du bere aletxoa lan ondan, ez? Bai, egia da, lehenengo bi abesti horietan musika batetik han grabatu gondula Turunete estudioetan, baina nik ahotsak bi abesti izan da, inautekin grabatu gondentura zestoan. Baina gero bai disko oso aiteko, da bost abesti osorik grabatzeko Katalunia juteko autu egin gendula, eta egia esan oso pozik. Nik uste Klaudik baita hasiera-hasieratik oso ondo ulertu dola diskonekin bilatzen genuna, eta nik uste denon arteko lan bat izan dela, eta bereziki hori importantea dela, ez? Azkenen jende ezberdinekin lan iten dezunen, zure identitate hori errespetatzea garrantzitsu da, eta hori beti sentitu izan dut, eta alde horretatik figura importantek izan dira, baina beti ere nire leku eutzi diate, hasi que hori importantea baita ere. Lehen aipatu dugu lainen kantu hori, diskontan badira zure ibilbidean erreferentetik izan dutenak, eta hor zeharka lotzen direnak, ze Uriol Floresen izena pentsatzen dugunean, burura datorkigu segituan, Izarorekin Iker Lauroba jakin badakit zure erreferentetako bat ere izan dela, eta asko jarraitu duzun musikaria, eurekin ari den Garazi Esnaola izan duzu proiektuan, Leire Berasaluz ere izan da proiektuan, nolabait, esan ezin, zure musika lapiko horretan izan diren osagaietako batzuk murgildu dira diskonetan, ez? Bai, eta egia esan iruditzen zait pasada bat, eta oraindik askotan kontatzen duzu, eta esaten duzu, bidea, joder. Eta bai hasiera-hasieratik ilusio berezi intziten Leirek esan ezin abestin parte hartu zonen, baina, klaro, gero baita Garazi dau, pianok hain fin sartu ditula, eta, olako referente batzukin disko hau partekatu alizatea izan da gozada bat, eta esan privilegiatu bat sentitzen naiz, ez? Lehenengo disko baten nik lan indeten jendekin lan iteko aukera denok ez daukeu, eta esan alde hortatik privilegiatu bat sentitzen naiz. Diskonen diseinu eta maketazioa Saio Arregi eta Maili Petxarroman arduratu dira. Eurak ere izan dituzu horre bide lagun. Eta Aberin estudiotan Iñaki Jarenaren eskutik egin duzuen masterizazioa. Masterizazioan oso presente egoteko aukera izan duzu, aukera batzuk entzun, eta masterizazioa bada, ez, olako mamu moduko bat, iritsi da masterina, eta bapatean barniz bagotu diote diskoari, eta antzematen ere batzutan kosta egiten da, ez da bapateko aldea masterizazioatek sortzen duena, naiz eta garrantzia baduen nolako izan da masterinarekin harremana. Nik bai lehenengo bi abestitan Iñaki ezagutzen dola, baina izan zen oso kontaktu xumea esango genuke, baina gero bai abesti berri hauetako kontaktu ez zuzenen ukietela berekin, telefonoz, ez presentzialki, baina bai izan da zerbait, egiedanik baita masterina bazala zerbait ez ezagunan etzako, eta alde bai neukela gogoa baita ere presente oteko, eta lehenengo momentutik Iñakikin neon nintzen, eta izan da zerbait denon artean iten jungeana, eta alde hortatik bai juna izela ikusten ez, zer dan masterin bat, ze aldaketa onda izken, eta bai momentu oro beak egite zituen masterinak entzuten junaiz, eta horren arabera erabaki dugu bat edo beste, Claudi eta Uriolen laguntzaz betire, baina bai izan da prozesu bat ezagutu behar nuean ikuste baita, eta esan Iñakire oso gertuko tipoa da, eta oso lagungarri gintzeko baita bere laguntza. Tipo jatorra eta teknikari handia, Iñaki Jarena zalantzarik gabe. Eta izen politare bai. Bai. Nik hemen inziso txiki bat egin nahi dut, sortzen dit, harridura ez da hitza, baina transmititzen duzu oso konfiantza asko, dakazula oso klaro gauzak. Eta ez da oso ikoa 21 urteko pertsona batengan, galetu degunean izenari buruz, musikari buruz ere izketan nontzenean, imaginatzen dut, 2 baino gebetan esango zizutela, ez? Transmititzen dezula gauzak argi dituzun hori. Nik uste beste behin errepikatuko naizela, eta nola bizitzan ez daukoten argi, musikan baiet, eta baria bizkat esan detena, musikak ematen ditela konfiantza hori nire burungan baita, eta badakutela horrel du leku bat bizitzan, zerbait importantea iteko eta sentitzen dutelako hauenetakoa dela. Eta abesti horiek sortzen zaudenean ere oso ideia hori etortzea izu burura segituan, edo hor bai badaudela bueltatxo batzuk iritsi arte? Bai, horren buelta gehiago, eta gainean ikuste lehenengo lana izan dara ez nula nahi lehenengo izateagatik ditea zerbait, filmaz, lehenengoa dan.
Eta nik uste hor baita nire burokiko exigente izan naizela, benetan kalitatezko zerbait nahi nulako, ze musikan niretzako bada zerbait ezakit oso sakratue. Eta hor bai gauzak ez daudela inargit, askotan bai, ez dakizula ze puntutaino zure buru estutu, askotan perfekzioa bilatzen badaue bai, sekula ez bukatuko bestik. Bai, hori egia da. Gero gaina hor, eukidezu jendearen bultza, ez? Okerrez manago crowdfunding kampaina bate hontzen, orduan bai, jendearen babes bat eukidezu hau aurrera ateratzeko. Bai, eta egia esan, beldur pixkatekin abiatu nu noiz, ez ezagun ezeanen, olako gauzak beti komplikatu xego die. Eta egia da, bi astetan egola lortu gandula helburue eta izan zen sorpresa handi egia esan, gaina pandemia baten erdine bai horrek suposatzen den guztikin. Eta, sentitzea baita badaula hor norbait disko bat atera baino lehen entzun nahi zaitula, indarra handi ematen dizut, egia esan oso importantea izan da, bai. Gero zuze zara hitzen sortzailea, aipatu dugu disko pertsonal bat dela, hitzen dugu pixkat beldurrei buruz, mamuei buruz. Hitzak oso pertsonalak dira eta gero gainera ezagit disko osoan, enez fijatu disko osan da, baina asko aipatzen duzu lehen pertsonan. Daude egin da zure esperientzia kontatzen bezala. Bai, azkenen nik uste momentu nara bere bai, egizten dezula gauza bat edo beste bat, ez daño, justu bai proiektu honen hasiera koinziditu dela nire bizitzako etapa pertsonal baten amaiera batekin, eta liberen baliatu betela musika pixkat historioi kontatzeko behin bukatu dela. Eta pixkat prozesu guzti hori kontatzen dut, eta bai da oso pertsonala, baina nik uste liberen pertsona batek igual entuten donen edo irakurtzen dituenen hitzek, ez dela ez da oso argi gelditzen zer daun horrenatzen, eta aliberetik nik uste gustatzen zaitela hori. Naiz eta hitzek oso zuzenak izan, ez gelditzea ez da dena argi eta pertsona batek esatea hemen hau pasatzen da. Bai, pixkatatea horrez metaforak edo, jolas batzuk izatea argi eta argi ezakit lehen esan dezun, maitasun hitz bat, ez izatea besti bat, nik maite zaitut, faltan botatzen zaitut izatea pixkatez, hor lan bat egotea eta pixka bat elaboratu izatea. Bai, nik uste egia da, aldiberen igual badala nahiko disko kursi edo intensoa, eta igual ez dela ez da denantzat indako disko bat. Baina nik uste bai dela bueltasko barrekoa, benetan trasfondoa ulertzeko. Eta nik uste musikak hori ematen dola baita, ez dena ezin dela inda eman. Eta disko bati bueltak ematea eta abesti bati bueltak ematea nik uste garrantzitsu dela, benetan abesti ondo ulertzeko. Bueltak ematen dituen gauza bat denbora izaten da, eta igual iritsi da denbora bigarren abestia entzuteko, ezagite inigo beti izaten bezala, aurkeztu nahi dezu lehenago abestia edo entzungo dugu denbora? Ez, nik uste pixkat referentzia egiten diola galdutako denbora guzti horri. Eta nik uste pixkat lehen esan detena, ez 21 urtekin pixkat sentitu etela, denbora asko alperri galdu etela, eta guain musikakin nahi naizela hori berreskuratzen edo. Janire Arantzabe, esan ezin, badoa gure set akustikora bidean eta entzungo dugu denbora. Bigarren kafearen set akustikoan Janire Arantzabe eta segituan entzongo dugu denbora. Ja. Minutu bat goizero ispiura begiratzeko zu altzara aurrean ikusten duzuna bizitzaren orbainez jositako aurpegian irribarrerik margotzen ez denean denbora isildutakoen oi hartzuna besterik
ez da. Igarotako denbora nekez itzuliko denez, nostalgiaren aritik tiraka bizi gara. Denbora isilutakoen oi hartzuna besterik ez da. Esaidazu nola bizi esan ez nizun guztiaren pixuarekin. Erlojuen urratzetan harrapatuta, minutuen esklabu bihurtu ote gara. Hementxe ba, Janire Arantzabek eskaini digun bigarrena, baina oraindik sarraskiari egin beharko dio aurre, eta ez da lan makala izango aurretik duena. Janire Arantzabek gitarra utzi, badatorre gure set, elkarrizketa setera bidean berriz ere, eta esandakoa aurre egin beharko dio oraindik ere. Sarraskiari eta azken kantuari, sarraskiaren berri izango duzu Janire, badakizu zer den sarraskia? Bai, enteratu naiz. Garbi ez baduzu girote egingo zaitugu. Sarraskia. Goiurirena da Janire Arantzabe. Eta Kandidorena Goiuri. Eske, hau txorrekin. Baina txintxoa izango naiz, Bai. Benetan. Ados, ikusiko du. Oso jatorra naiz. Zuek bezala. Lehenengo galdera. Elkar lotutako bihotzen taupadez eraikitako etxea, Altzagaratea bestian. Hasieratik bazenekien etxeari eta Altzaгаrateri abesti bat eskaini nahi zeniola? Bai, gaina izan zen lehenengo jatzen nuen abestie. Nik uste denok daukela leku bat oneako eta txarreako, eta nik uste leku hon hori nire kasun Altzagarate dela. Dazak, nik uste dela denan oinarri eta eske atea iten zait bakarrik. Ez da zerbait pentsatu behar datela eta mila hueltan bardizkiotena bezik eta atea iten zait. Eta orduan lehenengo hau izan zen eta gesan nik uste bertan beti aurkitzen naizela eta beti topatzen naizela. Eta askotan aldaketa zitzaiten deunen pentsatzen dugu gauza hondik behar ditugula edo urrutia joan behar deula. Baina azkenen nik uste etxen daukeula behar deuna ez. Eta pixkat beti sentitu izan dut hori, eta nik uste esker modura inoiz ez daula sobran. Denbora bestian galdera bat botatzen duzu, eta nik jakineko nuke, ea galdera horren erantzuna baduzun. Eta galdera da, erlojuen horratzetan harrapatuta minutuen esklabu bihurtu ote gara. Ez dakit nik erantzune daukete. Baina bai ez dakit. Pixkat denbora joa beti gure kontra eta nik uste bizi gehala horren preso eta ez dakigula askotan gelditzen. Justo Izarok dokumental bat intzon hor eason diskok interesaten zon. Bizi gehala con eso de que el tren no espera, ez? Eta igual ez gaudela prest, baina tren hori hartu behar dezula edo hori sartzen digutela txikitatik burun. Eta askotan ez zaude prest eta bizi gehala beti ainazkar eta ez dakigula ez da momentu ospatzen, momentu bizitzen. Eta nik uste askotan behar deula ez, gelditu eta ikusi zer daukeun ondon, zer nahi deun, zer ez, eta pixkat, ez dakit lortuko dugun denboran menpe zeotea, baina nik uste askotan saiatu behar gehala behintzat. Beste abesti batean diozu, galtzearen beldur amesteari utzi diogu. Baina zuk ez diozu amesteari utzi, eta egin dezu
diskoa. Jo, bai. Nik uste pixkat beldurroi egiten dela referentzia beti izan naiz oso tipa beldurtie, eta askotan igual jende askoko bida sartu dizkit beldurroiek, baino, bai, musikak eman ditori amesteko gogori, eta bida, iritsi da azkenen. Eta igual ametxen askotan bai bada zerbait oso utopikoa, eta beti ezin da amestu, eta askotan ametxak, amets asko ez realak, eta ezin dugu beti ametxetan bizi ez. Baina, pixkat amestea neurri baten ikuste egin behar dela, eta askotan egi bihurtzen dielago. Ze ona, eta azkenekoa. Hemen salseo. Ui. Ingera da txuri beltzari grixaz lapurtu dena, gu ez gara izango zuek nahi duzuena. Zein da zuek? Ba, jende askotan. Nik uste orokorren gizartea esango nuke. Nik uste mundu honetan ezberdin izatea oso komplikatu dela eta ez digutela uzten. Eta, ba beti da grixe edo, txuri edo beltza, eta nik uste hortarten grixe asko daudela eta gaudela, eta gure lekuen merezi degula baita ere, eta, hori, borrokatu behar dela baita, ustez diguten horien aurka. Gainitu du, Sarraskia. Ohorezko matrikula. Ba, denbora gainean dugu eta arratsaldeko 6ak gertu beraz, Janire Arantzabe agurtu egin bartzaitugu, plazerra izan da, guk hitza bete dugu eta Janirek hitza bete du, ze lehen aipatu duen crowdfunding kanpaina hori martxan jarri zenean izan genuen bigarren kafean, eta orduan izan zen promesa, disko osorik dagoenean, etorriko da. Eta elkarrizketa hartan, Uriolekin hitz egin genuen telefonoz, eta esan zigun etortzeko azala, etorri da. Etorri da eta joan da bueltan. Ala! Baina, Ala! Oriol Floresek duela 3 urte 8 izkidan kanpaitxo hauek ekarri dizkit gaur Janire Arantzabek. Ui, trena, badator trena! Arratsaldeko 6etara doan aldiriko trena, bigarren zenbidetik sartzera doa Janire Arantzaberen azken kantua entzuten baduzue, bigarren kafearekin batera izango zarete arratsaldeko 6etan. Naiz irratiaren sintonian, adi ba, Janire, eskerrik asko. Zuei plazer bat. Azken kantua entzungo gu, eta gure bagoaz, Janire Arantzabe esan ezinekin. Janire Arantzabe, elkarrizketa akustikoa agurtzeko prest eta ezberdin jotzeko prest. Nahi duzunean, aurrera. Norbere mamuen isladak handiak dira azken aldian, nahi eta espero dutenaren artean ez ezaguna bihurtu arte. Espektatiben sokak ito gaitu, baina behingoz orain indiferentziari gerra deklaratu. Txuri beltzari grisaz lapurtu dena, gu ez gara izango zuek nahi duzuena. Ingera da txuri beltzari grisaz lapurtu
lapurtu dena. Zu ez gara izango, zuek nahi duzuena. Mugarik gabeko begiradak, mugarik gabeko begiradak, oraindik badirela. Eta honekin bagoaz, txalo egin dezakezu. Ba, entzule, bihar arte izan ondo, eta bagoaz, bigarren kafean, naiz irratiaren sintonian, bihar arratsaldeko 4:00. Keep calm and bigarren kafea.